Gaina, zuek garen zagutzen duzu, ez da? Beste movida baten gatik edo? Bai. Eta hori, bueno... Nondik ezagutzen duzu elkar, musikatik ez, eta ez dakit eskaladan ebili zinen edo... Ni bakite, hauztara, zerbait amanko... Ez dakit zertarako esanote diodan... Hemen ezin da dela kontaktu. Bueno, azken finean, a ber, musikak ez du dirurik ematen, bakitu horrelako leloak... Ez izan profesionala? Bai, baina 25 urteetatik, ez dakit 10 edo horrela, ondo irabazi genuen, eta horrela, baina gero berriro, bakizu, hori dira... Oin ondo eta bihar gaizki. Baina meritoa zeukan metagarriko kontua. Arrazoia dauka, garai horretan, gogoratzen dugula, Gasteiz euskalduntzen zuen kanpoko jendea. Gehien bat lehenizeko araneko jendea, gogoratzen dut Ruper Ordorika, garai horretan ibiltzen zela asko Gasteiztik, gero Ondarruko idazlea nola da, Kirmen Uribe, bai. Kanpoko jendea euskalduntzen zuen Gasteiz garai horretan. Nondik ezagutzen zu elkar? Bota bardo, ari da hor saiestu. Kontatuko dizugu, horren artean gobaitxare, euskalduntze prozesu horretan ere parte hartzen genuen Gasteizen eta bueno, entrenatzen genuen ikastola bateko taldea euskaraz. Koldo Michelena ikastetxea, batxillergo lehenengo ikastetxea euskaraz. Eta nigo horatzen az, entrenatzaile gisa, joaten nintzala, eta, karo, beste entrenatzaile guztiak erdaraz aditzen ziren. Eta ni beti arau guztiak eta, ona, etorri, pasa ara, ez dakit zer, euskaraz, ez? Eta gero, karo, ni utzi taldea, eta berak hartu zuen. Saskibalai talde bera. Ikusten egongo dira, ez jokalari horiek, ja amak izango dira, eta guzti hori, ez da? Eta, bai, oso polita izan zen, eta, ostia, neko... Garai polita, bai. Zukera euskara, ez orduan ardura hartu zenuen. Pentsau, Iñaki eta nineo, baino helduagoa dan jendea, ia gehienak ez duela euskaraz egiten Gasteizen. Baten bat. Igual 52 urtetako jendea, baina hortik gorakoak inor. Orduan, garai polita izan zen. Bai, oso ederra. Hemen Gasteizen Euskalgunea antolatzen dute 2012 urtetik. Oholtzara plazaratzen dituzte euskal talde asko, baita dantzaplazak antolatu gau eguerdietan ere, bertsolariak eguerdietan baita ere, eta gaur arratsaldean Euskalgune gaur inauguratu den Euskalgune honetan aurrentzako ekitaldiak, jarduerak, jolasak eta antzerkia ere ikusteko aukera dugu. Beraz, gerturatu zaitezte beraz guztiak Andra Marizurienen jai hauetan Euskalgune hontara Aioz plazara. Ikusi nahi duzue bertan arratsaldero pilatzen den, ambientea edo giroa, dentro vídeo, Javite. Elkarteak 12 urte eman ditu txosnagune hau antolatzen. 9. urtea hasiko dugu aurten ja txosna jartzen dugula. Aiotz plaza honetan zer antolatzen du, geu elkarteak? Gaurko egunean, jaiak aurreko festa antolatzen dugu, bai? 10etan kontzertu bat egongo da, Trikoma taldearekin, dira hemen mendialdeko talde bat, reggaeska jotzen dutenak, oso freskoak. Euskararen inguruan lan egin duen horbait edo gomentzen dugu. Gaurko sari duna da, Oian Eder Euskararen etxea, bai? Hau da pixka bat, arnasgune bat, ez? Jaietan, izan nahi du arnasgune bat, pixkat Euskara bermatu egon dadin, ez? Ona etor dadin, Euskara entzun, aritu nahi duen hori, libre eta lasai aske sentitu dadin. Akelarre kuadrilla berria dugu. Bai, berria gea, bai. Eta zer ekarriko du Akelarre taldeak, Akelarre kuadrillak Gasteizera berri? Zua, bai, gure hau ondo pasau eta jazta, zua pasau barik. Baina, bintzat izan freskoak. Euskarak geroz eta presentzia handiagoa dauka Gasteizen, hori biztan da, datuetan ikusten da, ez? Nola Euskaren erabilera gorantzoan, eta bigarren hiriburua garela Euskaren erabilerari dagokionean Euskal Herrian, ez? Donostiaren atzetik. Venga, jende guzti. Praktikatzera. Bai, dantzatzera, musika entzutera, edatera. Horiek baitira planik hoberenak. Hori da. Izango da, Donosti, baina nik oso gutxi. Bera, mentza ez di, ari ginen, zuek bideok ikusi, eta gukiten dugu ikusi, eta komentatu. Iñaki, zuek esan duzu, Gasteizen gerotak gehiago entzuten da euskera. Bai, argi dago, bai.
Euskararen presentzia Gasteizen nabaria izan dela 20 urtetik ona, eta ez bakarrik kolektibo hori esker, baizik eta guraso eta hainbat kolektibo baita ere izan dira euskararekin bueltan, oso hiri erdalduna izan da, oso hiri erdalduna eta espainola esan behar dugu hemen, eta gero eta bertzaleagoa da, eta gero eta euskaldunagoa. Ez dela bakarra euskalgunea, baizik eta kalean orokorki ere euskara badula bere presentzia, ezta? Bai, eta bueno, azken finean nik uste dut hori ona dela guztiontzat, ezta? Eta nola baita ere sentitzeko apurtxo bat gero eta euskaldunagoak, ezta? Azken urteotan eginda sekulako lana. Euskalduntze prozesu horretan sekulako lana eginda. Bizizan dugu. Bai, dena. Bueno, eragileak izan dira, ez? Euskal musika taldeak, kolektiboak, elkarteak, eta barrak, ez? Eta orduan... Eta bada kontu bat, ni baitute lengusuk eta Amerikarrak etortzen dira tarteka. Gu askotan ez gara konturatzen, hau da, seme bat okasunean bezala, ez? Egunero ikusten duzu, datza guartzen hola jaten den azitzen. Eta igual, familia berteko bi urte ikusi gabe, eta hoi tiroia manduna. Euskararekin, askotan gertatzen da, gu ez gara konturatzen, evoluzio horretan, parte garelako. Bino kanpotikan etorrita, ez da gizuen kaso den, zuek beti zaudete hor kanpuan, ez da egiten potatzen zer, olakorik ikusten duzuen. Gero birpasatu barko dute. Ba, bino, ikaragarria da, ari da hobetzen. Beti nahi dugu azkarrago, baina... Asko nabaritu da, Julian, asko. Bestalde, Iñakik esateztunare igualegia da, ematen du desorekatzen dela, adibidez Donosti aldian, ez? Ematen du, epa, ze gertatzen nahi da, ez? Bainare mendikan gentozen, ez dakizu, orduan asko nabaritu dena lehenko dan. Zuek Hernani ez duzen nabaituko, ze oso herri euskalduna da, eta... Ez pentsa, ez, bakizu ze hipokrita gehan euskaldun zarrak ere, eta gaztelera asko entzuten da, eta ez pentsa, bai, esan euskalduna da, baina, bueno...